Ni gora nintza Horraga Basterretxean naz, eta momentu honetan irakasle nabil Labairun. Bizitzarria, 22 urte. 22 urte da daz. Hainbat sailetan, beti esaten dut, bulegu guztietatik pasa nazala, ezta? Etxean ez lan egitea. Familia giroan, ja alkar ezagutzen dugu, batzuk urteak direz hemen lan egiten dugule, ezta? Eta lasaitasuna. Niri beti gustatu izan jat kulturaren alde eta hizkuntzaren alde lan egitea. Labairuk ematen dutuz gauza asko ikusteko aukerea ematen dutzu. Ikasle moduan, talde txikietan ibilten garanaz, apur bat personalizagoa dalako ikaskuntza hori, eta langile moduan zaletasun barriak edo ikasteko eta ikusteko aukera.